Eta hauteskunde kanpainarekin jarraituz, oraingoan Euskal Herria Bildutik Irati Jimenezekin izanen dugu elkarrizketa. Arratsaldeon eta ongi etorri Xaloa telebistara. Arratsaldeon, eskerrik asko. Bueno, egun gutxi falta zaizkizuea bozkaketetarako, igandean bertan izanen ditugu, nola bizi duzu hauteskunde kanpaina hau? Ondo, ilusio handiarekin, nago behar bat inork ez zeukango gehiegi hauteskundeak berriz egiteko, baina aukera probesteko asmo guztiak geneukan, eta abenduan emaitzak ez diren onak izan Euskal Herria Bildurentzat, minik gabe esaten dugu, zer datuak hortxe daude, eta balio izan digu, azkenean krisiak aukerak ere badirela esaten da, eta uste dut balio izan digula zer gertatu zen aztertzeko, edo zer gertatu ahal izan zen aztertzeko, gure osunarketa egiteko, eta gauztako hobeto egiten hasteko. Eta beraz, uste dut hasi garela gauztako hobeto egiten, mezu argiagoa eman diogu jendeari kongresurako eta senaturako zergatik aukeratu behar duen Euskal Herria Bildu esateko, gure ustez, jakina. Eta sortu dugu ekipo bat lehen egon zen jendearen bultzadarekin eta jende berriarekin ikuste dut oso lantalde polita komunikazio arloan ere bai. Eta nire sentsazioa da, lortu dugula gauzak hobeto egiten hastean esaten nuen bezala. Eta ilusio hori nago Nafarrei ere kutsatu diogulakoan. Behintzat hori da iganderako gure itxaropena. Elburua. Oso, gizera azpimarratuko zenuke bigarren kanpaina honetatik? Unero mila gauza entzuten ditugu, ez? Bai, oso egoera bereztian egiten dira, egia da ez daukagu olako esperientziarik, inoiz ez da pasatu gobernu bat, Espainia gobernu bat ez dineratu izatea eta bigarren buelta bat egitea. Beste administrazio batzutaren ez da gertatu, beraz ez doiko egoeran gaude egia da, bigarren bueltara ez gaude ohituta. Eta agerikoa da jendearen frustrazioa eta klase politikoarekiko mesfidantza nabarmena, ez? Horrek ez du ezer honik egin. Baina nik esango nuke, Nafarroan, alde batetik esan dudana, Euskal Herria Bilduri balio izan diola beren mezua zehazteko, nire sentsazioa ez bakarrik Euskal Herria Bilduri, baizik eta beste partidui ere beistera bateko kanpaina egiteko, eta nire sentsazioa da, balio izan digula jakiteko ze partidu diren Nafarroari begira daudenak, zehatzago jakiteko ze partidu diren Nafarroari begira daudenak, eta ze partidu diren estatuko administrazioari begira daudenak. Eta alde horretatik Podemosen kanpaina esate baterako, edo beto esan da Unidos Podemosen kanpaina, zentratu da asko administrazio orokorrean, ez, esango dugu. Eta egin dute kanpaina bat daiek esaten zuten bezala patriotikoa goa, eta bar, eta argi geratu da PSOE-rekiko lehia horretan, bueno, sorpasoaren ideia hori horrebeste errepikatzen dela, haien lehia hori zedela, PSOE-ri aurre hartzea, eta hortik aurrera ikustea tablera nola geratzen denez. Eta Euskal Herria Bilduren kanpainak beraz argiago dauka esatea hori ez dela bere kanpaina, beste gauza baterako gaude hemen, ez gaude estatuko partidu begira, ez estatuko jokuari begira, ez goaz kongresura gustatzen zaigulako bereziki kongresura joatea, bereziki eta kongresuan gure narrazioaren lerroak eriatzen ditugulako, eta gure lanan ere egin behar delako, ez soilekan, baina ere bai, baina Nafarren interesei begira gaude, ez soilek, ikaina Nafarren badakite zer den, tamales, ez behin baino guetan jakin izan dute zer den, beste nun baitera begira dauden partiduen erabakien ondorioak Nafarroan jasan izatea. Hori ez da gure jokoa, eta ez dut alde hortatik berrez mezuak eman behar dituzunean, balio du argiago esareko nire ustez. Zergatik erabaki zenuen politika munduan sartzea? Eskatu zidatelako, eta iruditzen zait, askotan esaten da, momentu historiko batean edo aukera historiko batean gaude, eta ematen du behin eta berrez esatearekin ez duela ezer esan nahi, ez? Baina nire irudipena da, ala gaudela. Espainiako estatuak azken urteetan bizi izan dituenek erakusten dute ezkerreko abertzaleek transizioa dituzen horretatik egin zuten analizia zuzena zela. Hori da baita ere, Podemosek berak konpartitzen duen analizia gaur egun, eta beraz, litekeena da, Espainiako ezkerreko bigarren edo lehen partidua konpartitzea gugandik datorra analizia. Hori analizia horrek dio, transizioa dituzena, ez dela transizio demokratiko bat egin, ez izan, eta aurreko erregimenaren makillaje batekin gehiago duela zer ikusirik benetako estatuaren demokratizazio sakon
batekin baino. Podemosek hori esaten duenean, ados gaude horrekin, areago beti izan dugu, Espainia benetan demokratiko bat izateko, ezinbesteko ez duela, bertan barruan zeuden, komunitate desberdinen, estatuen eta nazioen erabakitzeko eskubideak, haien sujetu izatea, onartzea ezinbesteko ez duela. Eta horren aitortzarik gabe, ezin zela benetako estatu demokratiko bat eginez. Eta esaten zuen, badago saera bat esaten duena, mejor España roja que España rota, eta Castelao poetak horren inguruan esaten zuen, para que España sea roja, tendrá que estar rota. Hori izan da beti gure analizia ez. Baina horren gainetik, gure analizia ez da erabakitzeko eskubidea, ez dala nolabait kapritxo bat, baizik eta demokraziarentzako ezinbesteko gutxieneko eskubide bat. Hori frogatutzak eratu da gure ustez, eta Katalunian gertatu denak sujetu independentistaren alako zabaltze horrek, unilateralidadaren bidetik gainera, hori are frogatu da egin du. Ikuste, hemen ez dago beste errazetari gainera, partikularrek ez dauka errazetari Kataluniaren txako, ez bada utzi pasatzen, aber pasatzen den, eta abagune historiko horretan estatuaren alako hain krisi sakonarekin, estanda egin duen labaiko esaten genuen krisiaren sustraiak hortxe zeden hasieratik eta estanda egin dute. Eta iruditzen zaitu abagune politiko interesgarria, eta eskatu zidatenean ardura hori sentitu nuen baietz esatearena. Ulertu nituen, bueno, arrazioetako batzuk ulertu nituen, emakume gehiago nahi zituzten kanpainan, eta uste dut emakumeak aurrera pausu bat egin behar dugula. Horrenbeste eskatzen ditugun askatasunak eta eskubideak zentzua izan dezaten egin behar dugulako. Eta ardura horrengatik, iruditzen zaitzen, aurrela pixka bat esan da, haundiegi edo potoloegi geratzen da, baina iruditzen zaitzen, herriak behar duela gutariko askok, ez ni bakarrik jakin inundik ere, baizik eta gutariko milaka askok pausuak aurrera egitea, hauskatu zeten, eta beraz, hemen nago. Osa, gero galdetuko dizut pixka zergatik kokatu duzun zure burua bai. Euskal Herria Bildu alderdian, baina etorri zaitoren burura hori bai. Biharra ibiez, Brexitaren inguruko erreferenduma eginen de, ikusten duzu agian gure kasuan beste herrialde batzuekin konparatuz, zait, horrera iristeko asko falta zaigula, oraindik kan. Zalantzarik gabe, ematen du bitxia da, baina Erresuma Batuak esate baterako izan du imperio bat hurbilago denboran askoz ere, Espainiak izan zuen imperiotik, ez? Duela gutxi esaten zen, Alemaniako lagun batek baztegoela alde handi bat esate baterako Venezuelarekin ari zen eta Espainiarekin konparaketak egiten berak lan handia egin du Latinoamerikan eta horren inguruan izan analisi politikoak egiten, ez? Eta esaten zen, badago alde handi bat, Espainia imperio bada, imperio bat izan zen hau zen da, eta nazio imperialista bada. Zentzu horretan jasaten dugu guk zapalkuntzan azten hori, ez? Eta hausnarketa horretan horren inguruan ari zala, Erresuma Batu ere imperioa da, izan zen hobeto esan da. Baina momentu batetik aurrera, nik uste dut jakina izan duela, jakina Espainia baina asko uste beto, ondare hori eta naziotasun hori eta beste modu batera gestionatzen. Ikusi besterik ez dago Eskozian zer gertatu zen. Eta zer gertatu zen gainera eskuinarekin, eta ez edozein eskuinarekin. Ez da gaur egun botoria David Cameron buru oso eskuinera daude partiduan barruan ez. Eta hala ere, momentu batetik aurrera, Eskoziari aitortzen diote sujetu direla, sujetu izan ziren izan ere Erresuma Batura bildu zirenean, eta ez daukate horretan bereziki naziotasun, ez da ikusten naziotasun arazo larri bat, ez? Izaera demokratikoagoa dute sakonean ikusten da, demokrazia parlamentariera haiek sortu zuten horri batean ez dut, ez? Eta haiek esanekin bidearekin begiratzen ditut. Eskoziako lagun batek erdi euskaldun, erdi eskoziarra den lagun batek esaten zian, bere ustetan baztegoela alde bat oso nabarmena Britainiarren eta Espainiarren artean. Britainiarrek askotan, baita odolez ere mantendu nahi izan dute, bueno, imperia eta koloniak eta bar. Baina momentu batetik aurrera ematen du, badaukatela gaitasuna esateko, bueno, norbaitek ez baldin badu Britainiarra izan nahi, niri bost, ez? Ni ingelesa nahi, eta ingelesa izatea da gauza bada oso handia, ez? Patriotismo hori, bueno, patriotismo baino sanoagoa, ez? Eta Espainian mutilazioaren trauma askoz gogorragoa da, ez? Espainiako nazionalismoa eta asko itzeiten da Euskal Abertzaletasunaz, baina oso gutxi Espainiako nazionalismoaz, ez dago prestalako aitortzak egiteko. Eta sentitzen ditu esan dakoa, amputazio edo kastrazio ez dela ez.
eta hori da daukagun arazoetariko bat, hain zuzen ere kultura politiko hori gure eskubidek aurrera egin dezaten, eta saiatuko gara hori horrela esaten behar den leku guztietan, baita ere orain kongresuan eta senatuan tokatzen zaigulako. Zergatik ikusi zenuen zure burua Euskal Herria Bildu alderdiaren barruan? Bilduk egin zidan proposamena eta ni oso proiektu horren zain behar nuen feduna, baina ez dut gehiagia evangelioetan sinisten eta erlijioetan ere ez, oso proiekturen aldekoa naiz. Iruditzen zait, ezkerrean sentitzen garen hon, eta abertzale sentitzen garen hon, niretzat egia esan oso gauza berbera dira niretzat bi kontzeptu horiek, ez baizet iruditzen ezkerrekoa ezen daiteken ignorbera, beraz injustizaren kontrakoa, injustizia nazionalen kontra egon gabe, baina hori irutzen dela daukagun bidea. Sujetu hori alik eta gehien zabaltzea. Ezkerrera gauden guztion sujetu hori Katalunian gertatu izan den bezala zabaltzea. Eta fronte zabal hori ditugun aliantzak estutzea, konfidantzak sendotzen jarraitzea. Uste dut Euskal Herria Bildu gainera koalizio bezala oso lan ona egin duela bere helburuak beti norbait argi izaten, eta ikusten ditugu, bueno, politikan askotan, beste mila koalizio askotan, bestira errazak eta konfiantza horiek urteetan egin behar izaten dira, eta hor daude kultura politiko desberdinetatik datozen gizon eta emakumeak, eta nahiko ere dugarra iruditzen zaitu Euskal Herria Bilduk egin duen orain arte. Helburu politiko bateratuetan aurrera egiteko izan duen, helburu politiko bateratu horiek argi esateko izan duen gaitasunez. Erabakitzeko eskubidez ari gara, ezkerreko politikez ari gara, eta horretan datozen aliantza guztiak, uste dut ondo datoztela. Niretzat argi dago bidea hori dela herriaren aurrera bidearen zat, eta bereziki erabakitzeko eskubidearen aitortzaren zat. Osa, bigarren hauteskunde hauetan bereziki garrantzitsua iruditzen zaizu hiritarrak bozkatzera joatarena? Beti, ze ez ditugu horren beste tresna politiko gure eskura, eta horietariko bat botoa da, ez? Eta beraz, aurreko gunean, lagunfatetxean zela, kontatu zidan, bastela sufragista bat, bere buruaz beste egin zuena, nolabait, ekintza politiko batean, hipodromora joan zen, eta lehen lerroan jarri eta bere burua botaztuen zaldiak zetozen bidera, eta zaldiak gile egin zuten, ez? Boto eskubidea eskatzeko ekintza politiko bat izan zen, eta horrek, azte buruan horretan, pentsatzen jardu dut, askotan akordatu naiz, eta boto eskubidea ez da edo zer, oso eskubide eraldatzailea izan liteke, ez da jakina eskura dokagun tresna politiko bakarra, baina ez dut uste tresna politiko bakar bat ere albora utzi behar dugunik. Boto ematea oso garrantzitsua iruditzen zait, eta gainera hortxe gaude, bosgarren diputatu bat dago jokuan, Nafarroan, azterketa politiko eta analizi guztien arabera, eta diputatu hori joan daiteke Euskal Herria Bildurentzat edo Partidu Sozialistarentzat printzipioz. Eta beraz, botua mobilizatzea oso garrantzitsua da, ze diputatu bat izan edo ez, Euskal Herria Bilduk izan nahi du, Nafarrek ahots bat izan edo ez. Beste diputatuek, beste partidutakoek, beste partidu batzuen baitan daude. Eta ezkerreko Nafarrekari nahiz. Eta beraz, edo ahots hori daukagu, eta kasunetan Bakartxorri izan ahotsa kongresuan, edo ez daukagu, beraz, pentsa zaharrantzitsuak direnez. Ahots hori nolakoa izanen da ordezkaria lortzekotan? Nik uste dut, kampaino honen abantailetariko bat izan dela, eta ez da abantaila txikia, asko jakina ezagutzen zuten Bakartxo nor zen, eta zenbat lan egin duen herri mugimenduetan, zenbat lan egin duen Nafarroako parlamentuan ere bai, besteak beste Yolanda Barcenaren gobernuaren kontra, eta aldaketaren gobernuaren alde, baina are gehiago zabaltzea bere daukagun hautagai hau, bere egiteko modua uste du jende askoren gana iritsi dela, eta jende asko konbentzitu dela, horren itxaropen handia daukat, eta bere ahotsa, nik uste dut oso hautagaitza ona dela, ze oso ondo, ez da erraza lortzea hautagai bat, koalizio baten, kasuetan koalizio baten, ideiak argi izango dituena, baina hobeto esan da, eta hori baino gehiago, argi esateko gaitasun hori izango duena, eta komunikatzeko gaitasun hori izango duena. Eta Bakartxoko hori ze dauka, eta gainera dauka oso modu pertsonal batean. Ni sartu nintzen besteak beste proiektu honetan, Bakartxoren konfidantzia izugarria daukadalako. Ez bakarri beregan pertsona bezala, jakina.
baizik eta bere estiloa nolabait esatearren. Politikan askotan hitz egin dugu eta berroa da ikuspuntu feminista batetik, harin ez berroa da ez ikuspuntu feminista batetik ari naiz, emakumeen parte hartzaz eta bar, eta hori funtsezkoa da ez, horregatik esaten nuen lehen emakumeak aurrera pauso bat egin behar dugula. Baina funtsezkoa da baita ere, politikan orokorrean tradizionalki femeninoak jo izan diren balore horiek ere politikan erribindikatzea eta politikan egikaritzea. Eta beraz, balore femeninoiek ez dira soilik emakumeonak eta gizonenak dira, ez? Ze maskulinidaden baloreak aipatzen ditugu askotan politikan, baina dira maskulinidaderen balore batzuk, maskulinidaden modu bat. Eta beraz, feminidaderenak oso maila bajoan usten dituenak, ze oso prensa txarra daukate, ez? Jotzen dugu, esaterako vulnerabilidadea ahultasun bezala ikustera, eta bakartxok hori ze dauka, oso bide modu bat aurkitu du politika egiteko, eta ez da hori hain ohikoa. Ikustea persona bat bere moduari eutxi diona, hain eraberean esandakoa. Koalizio baten baloreak eta ideiak eta pentsamenduak hain ondo komunikatzeko gaitasuna izanik. Eta komunikatzeko gaitasunik hainan ikuste dut proiektu guztietan klabea dela, eta ezkerreko abertzaleek hor badaukagula aukera bat gehiago komunikatzeko eta hobeto komunikatzeko. Etorkizten hortik joan behar dugula dudarik ez daukat, ze gure proiektua benetan iruditzen zait dagoen honena Euskal Herrirako. Eta beraz, proiektu hori ondo komunikatzen, uste dut dagoela gure arrakastaren edo porrotaren gakoetariko bat. Berbada komunikazioan alorreko nahi zelako. Nafarraren kasuan, lehen komentatu dizuan moduan, gobernuaren kasuan horre akordio bat lortu egin zuten, baina kongresurako hauteskunde hauetan bakoitza bere aldetik joan behar zarete, zen nolako hausnarketa egiten duzue honen inguruan? Tira, saiatu ginen, gure aldetik hori izan apusturik onena, ez? Aldaketa baliatzea hauteskunde hauek, aldaketa hori aldaketa indartzeko, alde batetik Nafarroan egin den aldaketa indartzeko, eta bestetik, jakina, Madrilen aukerarik egongo balitz Partidu Popularren gobernu bat erdetik entzeko, jakina zalantzarik gabe, horregotuko. Behar bada hori ezkenuen behar den indarrarekin esan abenduan, eta hori garrantzitsua da. Zein jork bizi izan badu zer den Partidu Popularraren gobernu bat izan daitekena, eskuineko gobernu bat izan daitekena, Nafarroan da malez, eta Madrigin ere bai, ezkerko abertzaleak dira, ez? Beraz, hori argi esan da, ez da posible izan. Beste lau partiduen konsensua behar zan, eta ez da egon. Parte bakoitzak horrek ditu bere analiziak, akaso egia da egin izan diren analiziak, frontea abertzale bezala ikusteko arrozko amezteguen, tira. Guk gure aldetik egin genuen gure apostua, baina ez da baten borondateak ez du balio Laurena biltzeko edo Birena biltzeko, ez? Pena da, ze orain zailago dago Partidu Sozialistari eta beraz, erregimenaren indarrei bosgarren eskainori kentzeak geroa baik imposible dauka, imposible ez dukani hasieratik, eta inkesta guztiek ala diote, eta Euskal Herria Bildu da aukera bakarrarekin geratzen dana, ez? Ikusiko dugu haber posible da, ze uste genuen hobeto egin genuela, baina ez genuken argi zenbat hobetzeko gaitasunak genuken, eta inkesta diote oso ondari garela, eta benetako aukera badagoela, hortxe, azken momentura arte lehia horretari ibiliko garela, haber posible da. Guzeka dugu. Dena dela, aurreko politikari gehienei ere galdetutako beste galdera bat eginen dizut, Espainiako gobernua osatzerako orduan aurrekoan ikusi genuen etzela posible izan, baina aldaketa hori gauzatu ahal izateko, askotan Valentziako gobernuari buruz hitz eginda, ikusten duzu ere Nafarroko eredua oso baliagarria izan daitekela horretarako? Ojalá. Espainian, balego aukera bat, Partidu Sozialistarik gabe aldaketa egiteko Nafarroan egindan bezala. Esaten zuen, Labriten egin zuen ekitalde bat, kartzelatik atera eta oso gutxira Arnaldotegik, EH Bilduk egin dituen entzuteko, Dravet Herritarren galderak eta eskakizunak entzuteko proiektu horren baitan, abiatu dugun, niuztez oso proiektu pozgarri horren baitan, eta berak esaten zuen, kartzelan zegoenean, pentsatzeko denbora asko dagoen ez. Pentsatzen zuela pentsa, evidentemente zientzia fikzioaz ari garria ia, baina tira, ez da imposible. Pentsa, Euskal Herria bildu, boto bakar batzuk behar dira, edo bakar bat akaso Mariano Rajoy jarraituko duen, edo Partidu Popularra jarraituko duen, ala ez, erabakitzeko, eta pentsa, boto hori Euskal Herria bildurena dela. Eta berak esatzen zuen, ojala, gurea balitz. Ez dakiz zer pasatuko den, oso ari gara oso abagune
ez horrenbeste komplikatu batean, baita ere, baina ez doiko batean, eta beraz inork ez dakit zer pasatuko den. Podemosek ere bere karta guztia guztien daiko zabalik utzi dituela, definitu izan dutenean baita ere bere ezker eskuin posizioetan non dagoen, eta bar, eta gauza askotan oso modu abilean jokatu dute, gauza asko zabalik utzi dituzten, ikuste dut, nahiz eta frustrazio bat ere egongo den haien botu emaleen artean Espainia mailan gobernurik ez dutelako eratu, baina hala ere ikuste dut hilabete hauetako frustrazio ondo bideratzen jakin dutela. Nire sentsazioa da eskuina joango dela botu ematera zailantzari gabe, milaka personetan. Tamalez, korruzioak ez dio Partidu Popularrari faktura nahikorik pasa. Eta eskuinak badaki bere botu emaleak biltzen. Ezkerren horrekin arrazo gehiago izaten ditugu, eta beraz, nik uste dut Partidu Popularrak eutxiko duela, eta beste aritmetika batzuk, aber nola mugitzen diren, PSOEk dauka hor jakina jokaldirik arriskutsuena. Oso ahul ikusten dut, eta aurreko gunen, Iñaki Belondo kazetariak esaten zuen, PSOEk dituela bi aukera, zi elektrika o gillotina esaten zuen berak. Ez dauka bat ederraz, eskuineko gobernu bati bidea emateak, bueno, faktura pasako lioke, bere botu emaleen artean, era berean Podemosen gobernu batekin ere bai, behar bada, ikusiko dugu. Argi dago, Euskal Herria Bilduren botoak izango direla eskuina erdiken du albaldin bada, horregun goarela, eta politika azkenean da, zure helburuak dituztenekin aliantzak egitea, zure helburu horietara jendea erakartzea, eta jendearen gan konfidantza sortzea zure jendeak aurrera ateratzeko ere bai ez. Eta ba ez dakit igandetik aurrera ikusiko gabe zer pasatzen den, eta jakina egongo balitz hori importante uste dela esatea, egongo balitz aukera bat EH Bildurentzat komplikatua zer egin aritmetika hauek edo zer egin dezakete bideragarri behar bada, ez? Eta askotan galdetzen dut eta aukera baldin bada behar da PSOEren gobernua eta ez dakit zer ta gure boto baldin badira erabakigarriak lasai egoteko esango nieke Euskal Herria Bilduko boto emaileei, ze hori herriek erabakiko dute eta boto emaileek erabakiko dute. Erabaki hori Euskal Herria Bilduk ara eramango duelako. Beraz, aldi horretatik ikusiko dugu igandetik aurrera zer gertatzen den, baina Nafarrek erabakiko dute zantzarik gabe. Nafarraren kasuan hori, hainbat inkestatera dira eta dena, bueno, badirudi agian datu aldaketak egonen direla, ez? Aurreko hauteskundeekin konparatuz zuek nola ikusten duzue zuen alderdia? Hortxe gaude, botoa mobilizatzea izango da eta gure proiektuarekin alde egon daitezke guztiak konbentzitzea datozen egunetan, ze aukerak erreala dira, ebenduko hauteskunde maitzak hobetzearenak, eta aurreko, bakartxak zioen aurreko egunean, gogaratzen zuen nola aurreko hauteskundeetan, Espartzak esaten zuen hauteskunde gauean, ze pozgarria zen diputatu abertzalerik ez egotea Madrilen, ez? Eta zioen bakartxok, ai, irribarre, zeukan irribarre hori gurea izango balitz igande honetan, ez? Aukera daude, PSOEtik, bost diputatu daude jokoan, nahiko, bueno, egintzat ematen da, bi eta bi lortuko dituztela UPN-PP kalde batetik, eta bestalde batetik Podemos izkiagoneak egin duten batasunak, eta bosgarren badago jokoan, geroa baik zinezkoa duka momentu honetan, eta beraz Euskal Herria Bildu eta Partidu Sozialistaren artean dago. Aukera hori egun denean erdian, nik uste dut ezkerreko Nafarrek badakitela bi aukera horien artean zein den ezkerreko eta Nafarra. Beraz, haber lortzen dugun, hortxe. Nik uste dut hauteskunde gaua pasako dugula urduri. Osongi bukatzeko labur-labur zergatik bozkatu behar zaio Euskal Herria Bilduri. Zalantzarik gabe, partidu bakarra delako bat ere zalantzarik egiten ez duena, bere interesak non dauden jakiteko orduan. Ez dugu izango buruko minik aukeratzeko tan zer komeni dan Madrien edo hemen edo ez daukagu zalantzarik hemen komeni dena bakarrik egingo dugu. Eta ezkerreko indar bagara, injustiziaren kontrako indar bagara, zentzurik zabalenean. Gure kanpaina ezkerrekoa dena garela esaten dugunean esan nahi du, ezkerretik momentu honetan Espainian dauden partiduek proposatzen dituzten neurri guztiak ez bakarrik gure egiten ditula, baizik eta asko eta ezkerrera gaudela. Gizarte hau zorionez hobeto banatuta dagoelako ere bai, eta gure datuak oso bestelakoak direlako. Aipatzen diren esate baterako Izquierda Unida Podemosen programan
zeintzuk izango diren renta minimoak eta gure eskakizuna hortik gora daude, esate adibidea ematearren. Baina ezkerreko gaba baita ere, lehen esan dut, ezkerra azkenean injustiziaren kontrako errebeldia bat nire ustez, ez? Injustizia jakina kapitalen banaketaren injustizia eta lanaren banaketaren injustizia, baina baita ere, eta horregaitik gara esaterako alderdi feminista, zergatik, generoan oinarritutako injustiziak ere violentoak direlako eta horien kontra gaudelako. Eta zergatik gara alderdi bat abertzalea, zapalkuntza nazionaletan oinarritutako injustiziak ere violentoak direlako eta horien kontra gaudelako. Beraz, ezkerreko partidu gara zentzurik sakonenean, eta partidu bat gara Nafarroko interesei begiratuko dira zentzurik sakonenean. Beraz, alde horretatik, zalantzarik gabeko boto Euskal Herria Bilduren boto delako. Osa, Irati Jimenez, mila esker, Xala Telebistan izateagatik, eta animo gelditzen zaizkizuen egun hauetan gogorra direlako. Ni esker. Eta zuei ere eskerrik asko eskainitako arretagatik, arratsalduna pasa eta bihar arte. Ardiarana gaztandegia. Bertizarana Bailarako mikroklimaren eraginpean ondotako gaztak. Kamiku eta Ardiarana. Gazta ona maite dutenentzako zapore usain eta testura ezin hobeagoko produktuak. Kontsumitzaileen erraztasunerako formato eta tamaina ezberdinetan komerzializatzen dira. Ardiarana gaztandegia Legasan, ahaztutako zaporeak berreskuratuz. Iruñan La Cabaña desguazeak berme osoko eta konfidantzazko ordezko piezen salmenta. Behar dituzun, pieza guztiak aurkituko dituzun. Ibilgailu bilketa zerbitzu eskaintzen dugu. Profesional eta langiletara autoen piezak debalde eramaten ditugu. La Cabaña desguazean istripu izandako ibilgailuen tasazio altuena eskaintzen dugu. Profesional eta partikularrentzat arreta personalizatua. Informa zaite 9-4-303-303 telefono zenbakean. Erratzun kanpin baztan oporretan deskansatzeko eta ongi pasatzeko lau izarretako kanpina. Ingurune zoragarrian eta lasaian. Hondarribi eta Donibane loitzuneko hondartzetatik 3 ordu laurden eskasera, baztan kanpina. 100 metro kuadroko 150 parzel esiak eta itzalarekin argindarra eta ura zornitutakoak. Heldu eta umentzako bi igerileku, jolastoki, ostatu, jatetxe, supermerkatu, padel, pista, squash, petaka eta pinpon. Mediku zerbitzu 150 metrotara erratzu herrian bertan. Erratzun baztango bihotzean baztan kanpina.